Gizartein badauzko hainbat erronka, gaur egun ez dana nahikue instituzioetatik norbanako gisa erantzutie, eta gizartein dauden eragile garrantzitsu gizen da enpresak bai ala bai badagokie neurrisek hartzia, horien gaineko inpaktu zuzena daukagulako enpresak. Gizarte erantzunkizuna ez da enpresatik kanpoa egin beharreko zerbait bakarrik. Ez da kanpaina bat, ez da neurri multzo bat enpresiek gizartea izor dixona. Gizarte erantzunkizuna enpresa barrutik hastea. Bai ingurumenari dagokion arlun, bai pertsonei dagokien arlun, etxebarrun ituen politikak eraldatu daitezke horren arabera. Sostenibilitatea edo iraunkortasuna deitzen duten hori, edo erantzunkizun soziala edo RSCA, hori joeran dagoen kontua da. Batetik lege rekerimentuke ondi berriki, eta bestetik baita ere, enpresa ondixek ikusi bebe, marka berdea eta marka morea, eta horiekin negozioeteko aukera bat. Baina baita ere, bakigu enpresa askok ikusi debela modu bat, enpresa kudeaketi hori edo enpresi ulertzeko modu hori hobetzeko. Eta uste dugu gaina praktika interesgarriak badaudela, eta hori da. Emunek azken urtetan enpresei zuzendute eskaini dituen zerbitzuk estuki lotute daude gizarte erantzunkizunei. Izan ulertze dugu bai euskara normalizatzeko planak, genero berdintasuneko planak, gobernantza prozesuk erantzuten dietela nolabait gizartean bertan ditugun erronkei, eta esaten dugunean enpresak ere inplikatuta egon behar ditela gizarteko erronkei hain zuzen ere hori egia esaten. Barne prozesuen bidez ere ekarpena egitea norabide berdinen. Emunen koherenteak izatea nahi dugu, eta inoren bidelagun izan aurretik, saiatu geha gure enpresa egiteko modua aztertu, eta ia gu ere gizartearekiko erantzuleak sozialki arduratsuak gehan aztertzen. Azken urtetan eman ditugu urratsak norabide hortan, eta guk beste enpresa guztiek bezala baita ere baitu txeko lanak egiteko, eta hori da sartu duguena gure kudeaketa arluen, ez? Azkenin gizarte erantzunkizuna hori da, konpromiso bat hartzie, eraldak eta kudeatzea, eta gero emaitzak gizarteari komunikatzea edo reportatzea.